gai zentrala esango nuke dela, nolabait gaur egun herri txikietan disidentzia sexuala edo heteroaraua inguruko bizipenak zein dian arakatzea. Nire baitan badago interes bat gaur egun heteroarautik kanpo edo bazterretan harremanak eraikin nahi ditugun pertsona eta kolektibuek nola bizitzen den herri txikietan edo gure ingurutan errotzia eta deserrotzia eta ze gatazka dauden hor armairuakin, komunitatea eraikitzak orduan, sexualitateakin, baita ere genero arauak apurtzeakin. Hemen guri tokatutako gaia oso interesgarri da, ez? Oso zailekin ze definitzea, Maitek oso ongi definitzen zuen, baina LGTBI inguru sexualitate konbentzionaletatik daun realidade hori inguru ruralan oso guri tokatzea horri buruz oso interesante eta pisatzen Maitek oso txukun bat ateako dula gai interesante bati. Narrazio txiki bakoitza lehenengo pertsonan jungo da, baina hori baino garrantzitsuagoa zen, hau da, niretzako pixka bat errazen azalako narrazio bakoitzeko pertsonaian ahotsa bilatzeko zein dan, eta baita ere behar nulako askatasuna estilo literario desberdinak jorratzeko. Uste dut, hasiera edo ikasketa prozesu batean zauenean oso baliagarria dela nolabait utzi erreferenteak irakurri, inpaktatzen utzi eta pixka bat kopiatzea edo jarraitzea edo bilatzea erreferente batzun baitan.